guztioi eta ongi etorri. Lehenik eta behin eskerrik asko gaur hemen gurekin egoteagatik. Zuen presentzia oso garrantzitsua da guretzat. Eta benetan eskatzen dugu egun berezi honetan denbora hartu eta gurekin partekatu nahi izan. Gaur ez da edozein egun. Gaur oso egun berezia da. Izan be, gaur hemen ikusiko dozuena ez da emanaldi bat bakarrik. Azken 2 hiruhilekoetan egindako lanaren, ahaleginaren, ilusioaren eta ikaskuntzaren emaitza da. Entsegu asko egin doguz. Gune zoragarriak bizi izan doguz, urduritasunak be izan doguz, baina batez be asko ikasi eta gozatu dugu bide honetan. Horregaitik gaurko eguna polita da. Oso polita. Azkenean denbora luzez prestatu duguna zuekin partekatzeko aukera daukaguna. Gure lanak, gure ahalegina eta gure ilusioa gertokira ekarriko doguz, eta hori ospatzeko moduko arrazoia da. Baina egia esan, gaurko egunak badauka bestalde alde bat, aldea apur bat tristeagoa. Izan be, emanaldi hau ez da proiektu baten amaiera bakarrik. Lehen hezkuntzako etapa baten amaiera be bada. Urte asko igaro dugu elkarregaz, ikasten, hasten barre egiten eta une hastezinak bizitzen. Eta gaur nolabait etapa horri agur esateko momentua heldu da. Atzera begiratu gero konturatzen gara zenbat gauza bizi izan doguzan urte hauetan. Zenbait ikasi dugu, zenbat lagun egin doguzan eta zenbat oroitzapen eder eramango doguzan gurekin. Horregaitik gaur poza eta nostalgia batera datoz. Pozik gagoz heldu garen lekura heldu garelako, baina unkituta bebai etapa hori amaiera emango dutxagolako. Une honetan, eskerrak eman nahi dutxu eguz proiektu hau posible egingo zuen guztioi. Eskerrik asko ikasle guztioi zuen konpromisoagaitik, zuen gogoagaitik eta egunero erakutsi duzuen ahaleginagatik. Zuen energia, zuen irribarreak eta zuen ilusioa izan dira lan honen motorra. Eskerrik asko irakaslei be emandako denboragaitik, pazientzagaitik, laguntzagaitik eta proiektu honetan jarritako maitasuna eta dedikazioagaitik. Zuen lanari esker heldu gara gaurko egunero. Eta jakina, eskerrik asko familiei zuen babesagaitik, zuen animoengaitik eta beti gure alboan egoteagaitik. Zuek gabe gaur hemen bizi duguna ez litzateke posible izango. Gaur ikusiko dozuena, bihotzez egindako lana da. Ilusio handiz prestatu dugu eta danon artean esfortzu handia egin dugu dena ahalik eta ondoren urteteko. Espero dugu prestatzen gozatu dugu beste zuek ikusten gozatzen. Amaitu horretik eskari txiki 2 egin nahi deutzuegu. Txaloak emanaldiaren amaierako gordetzea eta mugikorrarekin argazkiak ez ateratzea. Horrela parte guztiak etenik barik disfrutatu ahal izango dugu. Eta amaieraren txala zaparra handi batekin sarituko dugu parte hartzaile guztiak. Antes de terminar, os queremos pedir 2 cosas. Que aplaudáis solo cuando acabe toda la función y que no sacáis fotos con vuestros móviles. Beraz, bihotzez mila esker, gaur gurekin egoteagaitik. Kaixo lagunok, ongi etorri ikasturte berrira, egunistikoateak berriro zabatu dira. Uda joan da, baina gogoak gailurrean daude gaur berriro. Bizitza zukutu. Bizitza zukutu. Gure arteko festa bezalakorik ez da, dantzaren erraldean itzen zikalean. Eta lana bezagun gaur gure posada, batera eta egun.
Azkarrago! Zapelketa irabazi gura da dugu, lehen dena monbar dugu. Bai, unai, alegintzen nabi. Aizu, gaur ezten dira musikaliko probak. Hori beste batzuentzat da, ez guretzat. Eta norbaitek beste zerbait probatu gura badau? Zure tokia saskibaloia da, Aitor. Batek jakin zer egin presio Sentimendu gehiago iratu, abestu hau zure okera bakarra balitzlez. Batek jakin zer egin presio guzti honekin probatu zegin. Barkatu, gimnasioaren bilan. Gimnasioa beste aldean dago, baina hemen zaudenez aurkeztu zure burua. Aitor naiz eta ez dut jendearen aurrean kantatzen. Hori esaten daben asko kapaitzen dabe kantatzen. Ni ez naz horretakoa. Ziur, saiatu minutu batez. Batek jakin zer egin presio guzti honekin probatu zegin. Denaz bion jorekin denaz zebek adoretan da batekin. Batek jakin zer egin presio guzti honekin probatu zegin. Denaz bion jorekin denaz zebek adoretan da batekin.
Irati, klub akademikoa zuan dago. Nik bakarrik saiatu gura du. Lasai, ez duzu dana bakarrik egin behar. Aitor, taldeak zure burua jokoan behar du. Ez dut ezeritzi gura hau, neu bakarrik izan gura dut. Baina, gu hemen gago zurekin. Agian ez badin bakarrik egoten. Ez dugu denbora askorik, norbere izateko ez dago astirik. Beti pisara enora barri, vuelta eta vuelta tentu zini. Eixen berdin bainoetan, botziko eta izez benetan. Buruen eura bakarra da, baina nikoan bakarra. Aurpegien finizte gorri den, eskueko zioza zuten. Eskueko zioza zuten, momentu bakatzien, dakazu bakatzien. Nahi dugu duen bizkinaz ni, zuretzat beharko dauen guztixen neuretzako da, neuretzako. Zazpiko asko trelak asien, zure bulerek nire hau parien. Martzalako kontua proposa, nangoan zangoan, eskueko zioza zuten. Eskueko zioza zuten, momentu bakatzien, dakazu bakatzien. Nahi dugu duen bizkinaz ni, zuretzat bazo dauen guztixen neuretzako da, neuretzako. Momentu bakatzien, dakazu bakatzien. Nahi dugu duen bizkinaz ni, zuretzat bazo dauen guztixen neuretzako da, neuretzako. Beti nigandik espero ebera egin dut. Nik bebai, kantatu neban arte. Gogoratzen duzu lehenengo aldiz entzun neuzunean? Lotzatuta nengoen, ia iez egin neban. Baina geratu zinen. Zuan seinalako. Batzuetan nekatuta nago beti perfektua izatez. Nik uste dut, inork ez dauela perfekzioa behar, egia baino ez. Eta utzi egiten badugu? Gitxienez, saiatu egingo gara. Ausartena lehen pausa emotea da.
Protagonista barik ez dago antzeguri. Aitor, kontzentratu partidua. Denak zure zain dagoz. Badakit, baina ezin dut aldi berean bitokitan egon. Antzesanak gaur da, Aitor. Eta finala bebai. Danik nigandik zerbait espera dabe. Zuk zer nahi duzun pentsatu dozu. Ezin zara beti besteen artean galdu. Behar bada, gaur erabaki hartzeko eguna da. Barkatu, gatzeko begira neukan. Agian ikuskizuna hobea da dela eta nire bai. Stay
amets egiten dut etenik gabe. Zure eskutik garatu nahi dut, baldintzarik gabe mundua galdu. Zure eskutik dena sentitu, amaitu aurretik, bizitza gortu.
geuk bakarrik, guk idatzi dugun abentura baizik. Begoñazpin familia bat garenez, pauso bakoitzean, kantu bakoitzean, Elkar zendu eta elkar hasiko gara. Ekin bideari, ekin ametsari, gora Begoñazpi eta hau dago bat pasatu. Eta orain, amaitzeko, helduda agurtzeko unea. Espero dugu gaurko emanaldia gustatu izana eta guk prestatzen dugu gozatu dugun beste zuek be gozatzea. Amaitzeko, eskerrik beroenak emon nahi dutxueguz familiei, urte osoan zehar emondako babesagaitik eta gaur hemen gurekin egoteagaitik. Eskerrik asko baita ikasle guztiei be, zuen konpromisogaitik, ahaleginagaitik eta proiektu honetan jarritako ilusioagaitik. Eta hemen honetan aipamen berezi bat egin nahi deutxiegu irakaslei. Eskerrik asko bihotzo zuen pazientziagaitik, zuen dedikazioagaitik, erakutsi deuzkuzuen guztiagaitik eta egunero egun deuzkuzuen laguntzagaitik. Zuek izan zarien gure bide lagunak urte hauetan guztietan. Eta gaur hemen bizi dugunaren zati handi bat zuen lanari esker da. Gaur agertoki honetan emanaldi bati amaiera eman nahi dutxogu, baina baita lehen hezkuntzako etapa oso berezi bati du. Aurreratzean erronka eta esperientzia berri asko etorriko dira, baina ziur gagoz hemen ikasitako guztia beti eroago dugula gurekin. Beraz, bihotzez, mila esker guztioi gurekin egoteagaitik eta une berezioak partekatzeagaitik. Eta orain bai, berezitako txalo zaparrada handi bat ikasleak frontoitik atera txabozienak ate handitik atera mesedez.